entrenatzaileok bagera aurren erreferente modu batean, baina guk pasatzen dugu behaiekin ordu bat, 2 ordu asko jota astean, eta errealeko jokalariei telebistan edo sare sozialetan begira eta irakurtzen pasatzen dituzte orduak. Orduan eskertuko litzateke orako erreferente gehiago izatea. Uste duguna baino garrantzitsuagoa diela erreferente horiek futbolean. Batez ere, futbola oso lotua dagoelako euskara ez den beste hizkuntzekin, gaztelania eta ingelesarekin. Aurrek kanpotik jasotzen guztia gaztelaniazko bai prentxan, bai sare sozialetan, elkarrizketak, mezua, jokalarien mezuak, eta bai uste dut garrantzitsua dela.